3 urteko terapia minutu batean. 1. Zure gurasoak altzuten hobetoena egin zuten. Hala ere hautsi bazintuzte, zuri dagokizu horrekin lan egitea. 2. Inorrez da etorriko zu salbatzera. Ez lagunak, ez familia, ez mentore magiko bat. Zu bakarri zaude. 3. Limitea jarri. Horrek ez du esan nahi norbait blokeatu beharra duzunik. Baizik, ezezkoa esaten ikastea, zeozer komeni zaizunean. 4. Beste bat bezala bakarrik retatzen zaituzten pertsonen atzetik ibiltzez utzi. Ez badakitezu baloratzen, ez da zure tokia. 5. Autokuidadoa. Hau da, 8 ordu lo egitea, ondo jatea, eta ateratzen usteaz, aurre egiteko pakeak kentzen dizuten gauzetaz. 6. Emozio txarrek ez dute hiltzen, baina hauek erreprimitzeak bai. 7. Ez duzu zure burua aurkitzen, ez zara inoiz galdu, egunetik egunera eraikitzen ari zara zure nortasuna. Eman like bat eta jarraitu gustatu bazaizu. Ongi izan.